Xoroxin irratiak aurkezten du Prantxisen konsolatorioa. Goizeko saioan aintzinera segitzen dugu eta gaur ere zuen kezkak aitu ditugula eta Prantxisen konsolatorioa atalera pasatuko gara. Zuen kezkak aitu eta albada irtenbidea bilatu ere bai, hori baita atal honen helburua. Hortarako, gaur ere mentxe dut parez pare, aste hontako gura ditua, Zigor Izugirre psikologoa. Egunon Zigor? Egunon bai. Tira, hortzira du gaur konten ez? Bai, konten bai, baina pena pixketekin ere bai, Atzo horran bezala, ja gustua hartu diotuni eta... Lasai, uda luzia data izanen dugu bai, berriz ere... Zanen zu bai berriz ere gurean egoteko aukerarik? Jala den, nahi nuke ba, momentuz gaurkoak eginen ditugu eta gerokoak gero. Hori da, momentuz gaurkoarekin hasiko gara eta entzule, edozein kezka duzula, edozein duda, edozein arazo, deitu lasai, beretzi bat batera, edo idatzi gure WhatsAppera. 6-2-8-7-6-9-4 Hoixe bera, ja, memoriz ikasi ja. Zeuste izu ba, bai, aspaldi gainera. Hola, tira, gaur jendia bixi da bilera dirudi, badugu dai bat bai, Prantxisen konsolatorioa bai erran. Egunon bai, nortzatxugutan ondik? Sonia, lesakatik. Ara, lesakatik taze, bada bestondorik do, ahotsi benpiretzen sumatzen. Bestondorik? Utzi, bertzelare badut buruko minik. Aspirina bat hartu beharko zordun? Ez, hau ez da aspirinak izendatzen. Ta zein da bazura arazoa? Kontatuko izut. Ni, lesakako biurrena oso amizen naiz. Ez dakit izautzen duzun, mino, herria guruztu eta fabrikaldera. Ba, gutxi bai. Ta, bakezu, kontua da, itxera jetzeko herri guzia guruztu behartela. Bai. Problema, arazoa, nik urdazuin egin du lan, ostatu batin, eta kontua da, gaur arrasleko txandan lan ikia tokatzen zaitela. Ba, tira, ni zuizatera enitzeke kexatuko, lana baldin baduzu, zorionekoa zu. Ez, kexatu enezke agatzen, ni ez dakit gaur zein marduten. Ez, ze pasten da ba. Zir? San Fermintko hortzila da eta herriak kanpotarrez bete zegota. Gaur amartan lana gautu eta amartritan lesagara jetuko naiz. Zuk, imaginatzen zu ez, ordu hortan, herrien nola betien den, eta nik itxera jetzeko herri guzia guruztu behar. Bai, imaginatzeut, bai, jendez gainezka, segurazkire. Bai, oi da, hoxe, bai. Ta nik zer ginen dut? Plaza, bitiri, denak jendez gainezka? Nola pasatuko itxut itxera joateko? Jendia, Karrika Bazterrin, Jose Mariak, Ataungota Logileak, Txosnak, infernua! Oi, ez tarritzekoa, holako kezka izatea. Tira, urtian behingo arazoa badazta guti. Bai, bino, bihar gauza bera? Ez dakit Zure arazoa sakon aztertu beharrekoa da, baina nik ez bat, baizik eta 3 aterabide manen dazkitzut. Baten faltan hiru? Ja, zer dire ba? Lehenbiziko aukera, herri sarreran pisuren bat alokatzea. Bigarren aukera, hiri sarri landeko helikopteroa alokatu, eta berak garraia zaitzala zubitik etxerat. Eta 3. aukera, hau ekonomikona inseur, batzuk ere landa zelaitan kanpina jarri eta gaua bere hartan pasto. Bai zira, non ingen dut hori? Ze, mugiz ordin boteli egin da, hasiko naiz? Tira, hemen etxaiaren aurka zindenean, obrena etxaiarekin bat egitea izaten data. Bai, alarra jente, ez dakit, zuk uste? Bai, nik argi ikusten dut. Zuk gaur kanpina eta botelioia egiteko behar direnak hartu eta arratsean bertze baten pare landazeleietarat joan kanpina montatu eta listo. Ze plana? Helikopterorena, pisua lokatzerena, oiek utzi barko jot. Bai, oixe egin dut. Nik zure lekuan alainen nuke bai. Gainera gehiago horrenen datzut. Landazelaitan kanpina jarri, botelioia egin,
botella ongin arrautxiola alde batet eta bertzerat, eta gero herrirat joanen zaretenez, nor daki? Txipitxapa poliki-poliki ostatuz ostatu eta potez-pote konturatu orduko goizeko ordu txiketan biurrana auzorat jaleatiko zate. Eta hortxe, etxerat goititu eta zure goatzean, antxe, etzan eta listo. Eta bihar badakizu gauza beragin, saiatzeagatik ez duzut deuskaltzen. Ez dakit indarrik zanen duen, mino. Egiarran, ez da idea txarra? Ongi pentsatua? Bai, hoxe, animo neska, azkeneko bi egunak baizik ez direta. Hori da ta kontutan izan, ongi pasa mino pasatu gabe. Saiatuko naiz. Mila eskerra ez zuen aholkoengatik. Ongi da jo. Ai, San Ferminak. Ai, eta asteburua gainera. Bai, jendetza espero da gainera esakan, erran diguten ez, landazelaia ia kanpinez betetzen hasi omentzina atzo bertan. Euskal Herria zuzenean ez, baizik eta Euskal Herria lesakan. Bai, Euskal Herria lesakan, eta entzuleren bat Frantzisen konsolatorioan. Frantzisen konsolatoria bai erran? Egunon? Ara, elgorriko Ainoa zer gisa? Ba, zautu nauzu, arrasungi. Ongi? Bai, kontent. Ki pasad, ez duzu imaginatzen al. Kotxari xorroxinko itxasgarria jartzeak bere eragina izan du. Atzo hiru kontroletan gelditu ninduten. Bai, orduan zure helburua beti ezu, ez? Super baietz. Goizean goiz lanera, bidean kontrol baten gelditu ninduten eta gauza gaizki hasi zen. Gaizki hasi zen dori? Foralak? Ze ustezu? Senyora! Deitu etzaten, senyora, favorez, nire adinean, baino tira, gero itxasgarria ikusiteko txegoitik behiti miatu zuten eta ez dakiz zarpatu zuten. Txokolate eta tableta puxka bat. Usai goxoa zuen baina, ez dakit. Egun hauetan semiak ibili du kotxe eta bera izan entzen, tira. Kontua da, txokolate gixako harriko iskor bat topatu zutela torreatik. Toma! Egun tabarroita 10 euroko isona jarri zidaten. Azkenean. Enuken ere ametxerik gonenean ere imaginatuko hau. Nere lehen kontrolean isuna. Zorionak. Bai, eta gauza ez da horrek gelditzen, ze guardien lanetik bueltan bertze kontrol batean gelditu ninduten eta hor ere, xarraxingo itxasgarria ikusi urduko, paperak eskatu zehazkiaten, itu pasatu gabe nuela, zirrikak erri gastatuen ituela, gerrikoa zartue, dena errantzagaten. Hori despistia mino geixiko da, Eta nik konten, ez duzu imaginatzen. Ala, toma, bertze 1 euroko isuna jaso nuen. Bertze 1 euro? Bai, eta kontu ez da hor gelditzen. Karnetako 4 punto kendu dizkidate, azkenean lortu dut. Hau sorpresa, zorionak. Berregunta 10 euro egun berian eta, hori guti balez 4 punto. Ez da baizki, helburu betia enpin. Bai, baina naiz horrekin konformatuko, Banaien lehen kotxearekin noapait ere. Behin lehen pausu eman dutela, gizarte honen parte sentitu nahiko nuke eta gaur zer dugun? Ongi da animo. Ni zerikatzen segutuko dut eta gaur lesakaldera. Arat gateko intentzioa, arat inguratuko naiz. Ustez hor kontrol pila bat izaten direla. Ez dago ezki pentsatua, sorte dituzun. Mila eskerra, jo. Aio bai. Tira, hortxe emakumia kontenuan zaigula. Tira, hastiak itzeko moduna da, eta hoena gura talau hortan uztia izanen da. Mila esker, berriz ere gure artean izategatik, zigor? Ez da deus ere, mila esker zuei, nire jakintza luzitzeko aukera omatiagatik. Zuri, eta zuri entzule, basei ikezkak pilatzela sai, horren gaztelinean berriz ere hemen izanen maikara. Aio!